Arratsaldeon, ondo entzuten da? Bai, ez? Bale, ba. Bueno, dakizuen bezala, oraingoan 56. naturastea antolatu dugu. Arkamurkako taldekoak eta baino beto. Eta bueno, honen barruan pentsatu gendun kantauri dokumentala hemen itsasoan grabatu dian irudiekin da, Xabi Minak grabotako irudi guzti horiekin, nolabait, hainbeste urtetako lanakin dokumental bat prestatu dute, eta pentsatu dugu, interesgarria zela natur jardunaldi hauetan sartzea, eta pixka guzia da dokumentala, ordu bete pasa irauten du, eta igual, ez da, Guruzko bat egiten egin duzula ziren, ez dago problemarik, gero jazten da bizkat mugimendua eta dinamismoa sartzen da, eta ordu naia esnatzen zarete, baina ziren, ez zer esango norbait egin. Bueno, orduan prestatu galderak, bukaerako, badakizue beti aukera egoten da gero galderak eta egiteko, badakizue formatu hau pixka bat dokumentaldi forum antzeko zerbait izaten da, eta orduan, hainbeste urtetan ibilita gero itxasuan, hainbeste esperientzi eta hainbeste bizipen ditu, aprobetxatu eta galdetu nahi dezuena. Hasiko geha dokumentalakin, eta gero, esnatze zeatenean, hasiko. A ber, gustatzen zaizuen. Gustatzen zaizuen? Bai? Posten naiz. Ostakit, hola irekia ingo dugu, ez? Galderi bat bakazu egiteko edo zengo zari buruz, nahi duzuna galdetu. Hola indaketa. Vale. Entzau desear zer galdido. Bueno. Bueno, kaixo, Xaber. Kaixo. Ni jabenak harritu nau, itxasoa bakar gainetik zautzen. Zautu, ikusi. Zer karritu zaitu gehien zeu, edo zer espero zen nuen nahi ezer ikusi duzu edo, ez dakit? Bueno, agian berezien nahi, ez dakit baina guretzat harrigarriena izan zen, topatu genituenean antxoa izugarri talde horiek eta atunak, listauak, hori jaten ez, hori izan zen sekulako eguna, zatik hori askotan normalean horrelako antxoa taldeak ikuste dituzunean mugimenduan daude, ez dira geldirik egoten. Orduan oso zaila da beraien atzetik joatea eta aldi oro mugitzen eta orduan zaila da horrelako imagina lortzea. Baina batzutan, natura horrela da ez, batzutan usten dioten gutzeari eta gehatzen diardi geldirik eta egun horretan zeuden segulako, baina zinema baina asko zera handiagoa zien horrelako bolak ez, eta zeuden mugitu gabe, eta dunari ginen ikusi genuen nola urgindu ginen, eta hangeratu ziren, sartu ginen, eta zeuden bueltaka eta atunak eta azpitik. Eta izugarrian, sartzen nintzen batzutan, bera 15 metro do jaitsi, sartzen nintzen bolan, eta iluntasuna zen, erabatekoa. Eta gorputzan eta arpegia, antxoak hola kolpeak ematen, ateratzen nintzen itzagontzia, eta dan antxoa txikita, tuboa, antxoaz beteta, increíble. Eta hori bai, iluntasuna zen, joaten nintzen 6-7 segundo hola igotzen, nekin igotzen nengoela, baina ez neukan oso argi, eta joaten nintzen igotzen, kolpeak, eta batean pum, batea, eta dena, hola mugimendua, eta arraia batzuk zeuden han jaten ikusi da arraia batez, arraia pelagikoa dena. Eta haitzen ziren izurriak inguruan, baina ezin hurbildu. Baina hori da, izan zen oso egun berezia, ez? Eta hortaz aparte gero badago ateatzen daulako moko luzea dakan arrain bat, ez da arraina ez da, holako makaira, da berez marlin blanco esaten diote. Eta, agian geratu nintzateke bi horiekin. Eta katxaloteak ere bai, baina, esango izuen katxalote horiek, badia bakarrak hemen ez daudena grabatuta, katxalote horiek dira Azorezen grabatuta, hemen ikusi izan ditugu batzutan okakanpotik, lo que pasa que bizibidade horrekin ateatzeko la imagin hori zaila da. Egun hauetan adibidez ura badago oso garbi. Eta ikuste dituzu ez dakit, Iaki arrainak perduna eta olakoak ikuste dituzu pizkate urrutikan eta ikusten dira, baina normalean hemen, itxaso zabalean baina normalean ura ez dago oso garbi. Hain garbi ikusteko olako bizibidade horrekin hain urrutik katxalotak ikusteko, ez?
Eta hori bada, hori. Eta ateatzen den itxasaldia hori dago grabatuta Islarezen Kantabrian. Euskal Herria da hori, ez? Lehenik eta behin zorionak irudiatik, lokura dira. Eta, kaldera, justo, Katoia komentatu zu, katxalotiana hori, lehenu komentatu zu Marlin Txurilla kanpoan, katxalotia ere, justo, katxalotiak gara hemen grabatu zen ditun. Marlin Txurilla mengoa da, Marlin Txurilla mengoa da. Bai. Katxalotiana. Katxalotea bakarra eta hori izan dudan itxasaldia. Lokura da, bai, baina harritu nautena bai asko soinua. Oso logratuta zehola, ez dakit zuek grabatu zuen momentuan, obero... Postprodukzioan, soinua, hola, ibiltzen bat batzuko lauretan eta haitzen dira olako kontuak eta baldin badago olako, izudeak eta guztiak bai egiten duela klik, olako klikak eta hori bai nabarmentzen dela ez, baina beste guzti hori dago egina estudioan. Koldo Korellak olako Donostiko tipo bat egin ditu, oso fina dana, eta orduan adibidez ikusten da olako bat batean makro bat agertzen da, hurbiletik ateatako imagin bat, ikusten da olako gobidoietako bat egiten pluk, eta ateatzen ezko hemendikan olako mukia eta area naste hori ez zu haitzen, ez zu hori bentzen, hori badago egina. Hombre, saiatu gara egiten realista, ez animazio moduan gauzak egiten, ahalik eta realista izaten ez, baina olako gauzak ez dira hitzen. Horretik jende zuen, azkenia ur pekaritzan ibiltzen denak eta más o menos hori da. Bai ez da bat ez jaintzun, jaten daula, baina igual bazenek alon zuek instrumenton bat edo hori grabatzeko. Hidrofonokin ibili gara gauza grabatzen, baina batez ere olatuak hola sartzen dienean paretetan eta bum hori grabatzea arren bai. Baina hola soinu berezi horiek jaten daudinan eta hori, bakizunez hori ez da posible. Badaude gauza batzuk, batzutan ikusten, berri ikusten, eta batzutan badaude gauza batzuk nire ikuspuntutik daudela pizkat esageratuta. Baina horrek ematen dio baita, ez da dokumental bat hola, bada nola baita hausnartzera, ez dakit, eramaten zetuen ez da nolabait dokumental eguroso bat. Zertara nijoa, agertzen denean sepia hori, ematen du arnaza egiten duela, ez egiten ondo oso geratzen da, nolabait bultzatzen zaitu pixkatu horretan sartzea eta, baina, sepia batek ez du. Bai, batzutan ekilibrioa saiatu gara lortzen, nolabait haitzen, supatzen dugola, haitzen direla nola bat, baina egin dugu pixkat nola baita indarra eman. Eta, batzutan ere bai, talde batean lehen egitea oso zaila da. Orduan, karo, etortzen da egun batean koldo, aipatu dana, etortzen da, nola geratu den, eta jartzen diz sepiarena, eta sepia, eta ni pentsatzen, madre mia, se ha pasado 3 pueblos, zertik, aurpegi horrekin, ekartzen zuen aurpegi horrekin, esaten, venga, pues oso ongi. Orduan, batzutan ekilibriatu topatzea ez da, jendea dagoenean tartean, jende asko dagoenean, asko, 8 bat pertsona daudenean, batzutan zaila da. Baina, ikusiko ikusi izan bagenu, bat dela exagerazio bat, eta lekutiz kanpo dagoela, zen, hau buelta bat emango diogu. Baina, bai. Nire uzutan bintzak, soinua oso ondo integratuta zion. Ez da momentoten atea dokumentaletik, eta zorionak, irudiatik, marabila dira, eta eskerrik asko. Mi esker. Eta musika egin zuen, musika zuzeneko musika da, eta egin du orkesta, Bratislavako orkestak egin du, eta Joseba Beristain bada musika komposatu egin duena, eta bai. Venga, anima zaiteztea, galdeak egitea. Eskerrik asko eta zorionak, esan du bezala, irudia zoragarretak iritu zaizkin. Horra saltzen dien denak zeri horiek eta katxalote horiek eta ez, baina beste guztiak kanta hori jan aldau. Dana, gainera hemendik oso gubil. Azaltzen zan, gaztaka bezalako beltza. Gaztaka hemen zein da gaztaka. Bai, gaztaka zera, raia, dizun, raia. Bat beltza azaldu da. Bai, justo guretan, goian, antxoen tartean diozu. Ez, behian. Behan, ondarretan. Bai, baina beltza zan. Hori hemen ematen da. Baina uretan, urdinean. Moitu gaztaka bezala moitzezan. Gaztaka zera da, pinta roja edo... Pinta roja da, katu arretan. Bai, hori daude asko hemen.
Hori da oso oikoa. Baina gaztak, kalambri ematen duen hori da ikarilua. Bai, hori da. Bestia pinta roja da, ez da okatorra ja. Bai. Da beste hori hemen da. Bai, dana hemen. A ber, hemen egoten da olako arraia bat, eta nola bait bizi da normalean ondoa. Baina dagoenean, urzutabean elikagaia dagoenean, arazorik gabe igotzen da, eta askotan itxaguntzietan eta ikusten dago ikaldean, ikusten dago lako flotazioan moduan, eta zaten da, raro, euten dira. Baina berez, egokito dago ondoan bizitzea, baina batzutan bai igotzen diela. Marmokak ere asko azaldu dira. Marmokak bai asko azaldu dira. Baina, karabela, portugues. Karabela hori urrenkorako. Gainera, aurten asko daude, ezta? Atzo hemen ondatzen, bai, asko daude. Aurrekoan grabatu nun bat, zeukan olako erdidez egina, arrain bat ola hemen, eta hasi nintzen ikusten, eta bazeuzkan ezurrak berdeak. Orduan jakin nun bazela aguja bat. Aguja, hemen da zekin nola esaten dizuen agujari. Akula zan, zati zeuzkan olako ezurrak berdezkak, ola urdinskak. Eta batzutan egoten dira. Asteburuan ikusi nuen bazen bapatean karabela batzu zeuden, eta bapatean ikusi txitxarro bat, hola etortzen zela erdi hola, eta justo bazeukan jore inguratuta karabelaren olako bai. Berriro zorionak eta mila esker. Bale, Ordu beteko pelikula ikusi dugu, baina totalian zenbat ordu grabazioan azkazue. Egia esan da, geratu dira kanpoan gauza asko. Gehienak. Ordune, genera maila denbora, honen jatorrea izan zen, nire akaslea naiz, ikastetxe batean, Iruñan. Ordune hasi ginen pizkat, hasi ginen, egiten dituen olako bideo txikiak, ikaslei da gauza hauek erakusteko. Eta ordune, hortik abiatuta, hasi ginen beste gauza pizkate handiagoa egin nahian, Eta, ni badaren guztan gauza asko grabatuta, eta sartu ginenean ja tope honekin, egon ginen grabatzen urte eta erdi gutxo garabera 2 urte. Eta, gauza asko geratu dira kanpoan. Azken finean batzutan, zaila egiten da, Zatik, guk egin genuen olako Isaias eta Biok, egin genuen olako aukeraketa bat, eta horiekin jarri ginen lanean editorearekin, nola bete editatzen duena, Baina baita ematen digu askatasuna berari. Orduan agian gu bakagu sekulako lotura imagin batekin, zatik kostatutzen digun asko lortzea, edo guretza badelako animali berezi bat, edo zaila esan zelako grabatzea, baina agian gero, itxasoan ez da bine batentzat, imagin horrek ez du esaten. Bitxia da, baina orduan honek baita egiten du sekulako filtroa. Honek tiponek egin zuen filtro bat, eta geratu dira gauzo asko, guretzat agian oso berezia ziena, baita kanponez, baina normala da. Zatik agian gutakago hori esan dudana atxikimendu batekin, eta gero egia esan da, zuentzat agian ikusten duzu eta agian batentzat esan, ostra hori da, ez dakize, bimakulatuz, no seke, eta bai, baina gero ikusten du, nire amak ikusten du, eta arrain hori, eta ordu zentzu horretan, geratu dira gauza asko kanpoan, eta ez dakizen bat ordu sartu ditugun itxasoan, baina asko. Hau horrelako gauza bat, pasioarekin egiten dugu posible da, bestela ez baldin bada pasiotik jaiotzen den gauza bat, ez da, zenbakiak ez diateatzen, honekin dirurik ez duzu egingo, ematen duzun ordua, bakarrik gaia Iruñetik etortzeko gasolina eta gero uretan, eta botilak, eta uretan, berriro uretan, azken finean, zentzu horretan, nolabait egin dugu gure pasioaren bitartez egin dugu lako gauza bat, ordua daude, azken finean itxasoa da gure terapia. Zentzurretan ez, ordu asko man ditugu. Baina, gustora. Hemen gauza asko daude grabatuta, adibidez, lenguaua sartzen dinean hola, ondoratzen denean ondarren hori getarin da, gauza asko daude getarin grabatuta gauez. Hola, justu arranpan bertan, oso, sepiola hori ere baian bertan da, zatik hola ematen du jokua da, mutrikuko piztina, makro asko dira mutrikuko piztinakoa, zatik makroa nola bai, mantentzea kamera mugitu gabe, hori oso zaila da. Eta zuk imaginau, ari zarela, ari baldin bazara, baldin manago grabatzen eta mugimendua, olatuek mugitzen baldin manaute, ez da antzematen gran angular batekin, zu grabatzen duzu hau, agian sartzen dira izurdeak, eta ni mugitzen naiz, eta ez dago problemari, baina ari baldin bazara, arren baten haua grabatu nahian, hola, edo zen mugimendu, enkuadran mugitzen da, eta orduan egiten ditugu
olako berunekin tripode batzuk, eta fijo geratzen da makina, ordu, klaro, mutrikuko piztina horrek ematen dizu sekulako aukera, gauzak txikiak grabatzeko, ez. Eta horietako asko geratu dira kanpoan. Baina, bueno, horrengo batean erabilko ditugu, non baiten edo, zerbait egiten. Bigarrengo atala. Hori da, bueno, bai dauzkagu da gauza asko, bigarren dauzkagu gauza berri asko, zehoz egiteko, baina, bueno, bai, pizkaneko. Bueno, gu Arkamurkatikan antolatu izan ditugu mare arteko guneko bizikunak eta ikusteko litera animaliak eta. Hor, hemen azaldu dian batzuk behintzat urtero azaltzen dian, ez? Bai. Garateak, bueno, en fin. Itxasoak aldatzen du asko, batez ere urteen artean, nabaritzen da gehiago, claro, itxaso zabalean, kostaldean, azken finean, ia urtero topatzen duzu gauza berdintxuak, egon daitezke salbuespenak, ez? Bueno, hori urte batetik bestera, jartzen badi badugu segi temporal bizkate luzeagoa, zuek segurazki askok, muskuluak hemen zenbat zeudelen arroketan eta zarautzen bertan, han arroketan muskulu txikiak, edo non zeuden gaur egun ez da ikusten, ez da bat ere. Itxasizarrak, hola putzuetan lehen bat zeuden beteta, putzuak hola itxasizarra arrunta, horren dago gehiago gorria. Baina bestea, lehen ikusten zen bordo bat, orain zaitez putzutara, nekez ikusiko duzu. Baina, bueno, hori hartzen bat duzu urte gehiago, ez? Baina bakarrikan alderatzen bat duzu 2 urte, 3 urte, gutxi gora bere joten zara guztia berdintxoa ikusten. Baina joaten zarenean itxaso zabalera, han bai daudela aldaketak, izugarri aldaketak urte batetik bestera. Hemen aipatuko dut aldaketa klimatiko hitza, baina egia esan da, askotan oso erraz erabiltzen da baita hitz hori, Zeratik, adibidez, badaude askotan agertzen dira edo arraroak dien ohikoak ez dien arrainak, eta esaten diegu, behitu hau, aldaketa klimatikoa, eta azten gara hitz egiten arrantzaileekin, eta ematen dizu olako faska bat, esan dizu, hau ni betidanik ikusi izan dut itxasoan, bakarrik ikusten ziren olako urte beroak zirenetan, eta batzutan oso iraila beroak zirenean, olakoa ikusten ziren, ez? Hombre, grosso modo ikusten baino dugu, bai, nabarmentzen direla aldaketa klimatikoaren kontuak, ez? Baina bai gure deigarria da, adibidez aurreko urtean karabela gutxi egon ziela, orain dela 2 mordo bat, aurten asko, patelak, karramaro igerari hauek, batzutan ikusten dira tope aurten oso gutxi. Orduan urtearen arabera marmoken kontuarekin berdina, izurdeekin berdina, batzutan aurten, egun hauetan adibidez, mularrak daude asko kostaldean, eta, aldatzen da urte batetik bestera. Aurten, adibidez, rorkualak zeroiak, zeroi gutxi. Zere arrunta, ikusi dira gutxiago beste dutan baino, aldaketak egoten dira urte batetik bestera. Horrek daka baita, nola baite... Karramarrori leheno azaldu dena dokumentalian itxasoan kailuak janiten dituzte. Baina horiek, beti pentsatzen dugu, ontzak bakarrikan botatzegoela hautikan zorrako hori. Ondartzan, bilatzen dian kailuak, pasatzen jateko zuek atzetikan, eta askotan egoten dira olako bola batzuk, eta aztesten azate bere aginak eta bere zeak ikusten dira. Eta dira karramarro berdina dira. Eta hori, imagin batzu, badaude endaian grabatutakoa, endaia, Zarautz, Getari, Zumaian, Ondarru, Mutriku, Lekeito asko, Elantxobe asko, Bermeo, Arribolas asko, pizkaldenetarik ez, kostalde osorik hartu dugu. Endaian, grabatu ditugu gauza batzuk, han agertzen ziren barbarin batzuk eta sargo real deitzen diena batzutan batean agertu dela pum-pum, hori dago. Eta hasierako olatu horiek, apurtzen ziren olatu horiek, hasierakoak, hasi denean dokumentala hori baita endaia. Bai. Bueno, ez dakit, galdera dituzuen, no? A ber, bat, venga, Kaixo, agortzen, zorionak, kristolana, eta oso polita irudiak, eta zera. Nik oso eskakinera gauzabetan, eta harritu zaitek asko, karrazpilo bat azaldu da hor, kabila egiten bezala materiala eramaten, eta
sortzen du kabitxo bat horrek? Bai. A ber, arrainen artean, euskate asko dakate arnalketa, kanpo arnalketa, ez? Osa, ikusitu zuen hola bai botatzen, adibidez, itxasizarrak, ikinodermotuak, ez? Itxasizarrak guzti hauek ikusi zuen esperma botatzen, eta gero nola bai zutik zegoen itxasizarrak ari zen arrautza botatzen. Arrautza botatzeko jartzen dagoela zutik, arrautzek algente artean itxasitaz geratzeko. Orduan jartzen dagoela zutitu eta botatzen ditu. Orduan, ekinodermatua bezala arraina asko dakate kanpo arnalketa. Hau da, arrautza bota, esperma bota eta arnaldu horretan, ez? Eta beste batzuk, egiten dituzte, adibidez, itxaskabra bezala, egiten dituzte, ondoan. Eta adibidez, karraspio hori, zegoen horretan, zegoen kabia prestatzen, eta mokoarekin hartzen ditu algazatiak, pum, eta egoten da kabia prestatzen, bakarrik arrak, pum. Eta gero, niri burutan batzutan horrelako gauzak irakurtzen ditut, eta geratzen da oso, baina ez dakit horrelakoa izango den natura, baina ez dakit ze kimika edo zer egongo denan, baina egia da, zuk emeak ikuste dituzula pasatzen inguruan, eta esaten dute, itxura hobeirena dakan kabian geratzen diela, esaten nola baita horrek baita supoatzen du edo esan nahi du, edo dirazten du, kabi hori egiten duen arra, badala berarekin dezentzia ukitzeko banako interesgarria, ez? Orduan, egite dituzte olako arrek mokoarekin algak jarri, pum, sartzen dute hola, eta gainera, nik hori egiterakoan, nengoen distantzia honetan grabatzen, nengoen grabatzen, eta berdin zitzaion. Hasieran begiratzen ninduela pizkatola eta utzi zion pizkate egiteari, eta nik geratu nintzen pizkatolan, eta begiratu ninduen, nengoen hola geldirik, eta hasi zen berri hori egiten. Eta gero batean hasi ziren emeak pasatzen. Ikusten dira, hemen ikusten da bat, baina pasatzen ziren 3 eme. Orduan hori ematen du, baina fijatu baina mazanete, emea baita hasi da gero, mokoarekin algak sartu nahian. Orduan nire geratu nintzen pentsatzen, ez dakit ze puntura ino, arra den bakarrak abia egiten duena, edo emeek baita laguntzen diote, edo agian ni konturatu gabeia egon da olako feromonen arteko zeo-ze eta adostu dute beraien artean eme hori izango dela eta dago pizkat laguntzea arren, ez dakit, baina bai egiten dituztela arrautzak jarri. Arrautzen garapena, oso gauza bitxia, zetik adibidez Amoarrainetan, ibaian, arrautza jartzen dituzten momentutik, igarotzen dira gutxi gora bera 45 egun jaio arte. Jartzen dituzte arrautz gutxi, baina ateatzen diena daude erabaia garatuta, bai? Baina urraburu batek, delupin batek, jartzen ditu milioika arrautzola botatzen ditu kanpon, eta 36 ordutan jateatzen da larba. 36 ordu eta bestea 45 egun. Larba teatzen denean, bere estrategia da arrautz asko jartzea, eta askotako asko hiltzen dira, zatik oraindik metamorfosi fase ezberdina dauzkate larba direnetik. Jartzituzte asko, hori da beraien estrategia. Amoarraien estrategia da gutxi jartzea, baina oso garatuta jateatzen dianean, ez? Orduan hilkortasun tasa da asko txikiagoa Amoarrainen horietan, baina badia bakarrikan agian 500 arrautz, eta beste handia, elkortasun tasa handia, baina agian handia 5 milioi arrautz. Orduan azkenean pareko kontu bat ateatzen da, ez? Itxasoa. Eta gure kostaldea aberatsa da zetazioetan, hemen Kabretoneko fosa horretan pila bat daude, Eta de hecho hemen badaude enpresa batzuk dedikatzen dianak gauz horiek erakustea. Orduan, Getaitik leheno bat bintzat ateatzen zen, Endaiatik ere badakite ateatzen gela, Bermeotik ere bai. Baina, claro, gero barkuan seguro noaino iristen da, bai bat zona honenetara etzea iristen, baina... Kontua da, hemen adibidez kostaldean urbilean, residente moduan egoten dira izurde mular, ez? Izurde handia, bai. Izurde handia, eta gero, nola beta arrunta, ez, dana. Gero listaua ere bai, baina gero ja, aitorrek aipatzen dituen horiek ikusteko, jo emarzaete ja pizkat Kabretoneko ertze horretara, eta han egoten dira, ohikoa da urteo pasatzea zereak, rokoal, inkluso bale urdina baita ikusita da kasue. Eta gero agian hemengo joia bada, nolabait zifio. Jubier balea da euskera. Bai, jubier bale horiek, oso zailak munduan oso egoera zailan daude, eta hemen badago erresidentea dira,
Eta gainera badakate horiek joaten dira, adibidez, ni badakito be, katxaloten kontua, zatik goten ez katxaloteak eta grabatzen, ez da, izugarria da, zatik gogok egiten dituzte katxalotek 45 minutu hola apnean, arrantza egiteko, eta 15 minutu goian. 45, aldi oro, den egun osoan zehar. Eta egon nintzen begiratzen, haberse sakonerara jisten ziren, eta jisten ziren 3.000 metro arte. Baina fifio honek badaka animalien artean errekorra apnean, eta ziren 2 ordu eta 7 minutu uste dut. Baina bai, barbari da bat. 2 ordu. Ni beti borobiltza erran esaten dut, azkenean, dokumental baten ikusita dakat, nola jartze zioten zea bat txip bat edo, GPS moduko bat, eta sakoneran ira 3.000 metro jetxi zian, eta ila 3 ordu, 2 ordu eta 40 piko minutu. Hau gaztuna dia. Sakatxik ez daukate, birika dauzkate, ordu nola egiten dute hori, badaude estrategia ezberdinak. Baitzen da, ez dakit euskera nola izango da hori, baina erdaraz da vasoconstricción, nola baite uste dituztuela gangrenatu gabe, usteldu gabe, baina gorputzaren atal batzu, hainbat atal uste dituzte urrez, odol jari hori gabe, ez usteltzea errenez, baina ez dituzte nola baite irrigatzen, orduan kontsumoa da basuagoa. Eta gero taupa da, hola, bai, ordu egotea, ez dakite, gizonen artean, baita bada nahiko ikusgarria, baina gizonezkoen gizaki gure espezian, errekorra apnea estatikoan, hau da mugitu gabe, dia 20 piko eta 20 luze minutu, hola, arna sartu gabe, eserita, ez uretan, eserita gotu. Neska, ateatzen den neska, jaizten da, hori da, neska hau, bada txapelduna Espainia mailan, apnean, eta jaizten ditu hola apelo, jaizten ditu 84 metrotara jaizten da. 84 metrotara. Niretzat oso zaila ezin grabatzea, ostia. Joten nintzen beratzetik hola kamarakin, eta nuen pizkat segi eta batean desagertzea, ez? Eta mantentzea pizkat hori hola, en plan, non dago, ez? Eta mantentzen da, desagertzen da, eta horrendikan kamara jarretzen du pizkat grabatzen, ez? Batean ikusten nuen igotzen, madre mia. Dena den errekorra, 84 metro horiek egin zituen 3 minututan, 2 minutu eta 56 segundutan, bera eta gora. Baina, entrenatzen du, hortara, dedikatzen da hortara. Berez medikua da, baina utzi izun, eta horren dedikatzen da eguneko egunean horretara, honetara. Bai? Ez dakit, galdera dauden, jarretu edo nintzen egiten, no? Nun baiti amado ikustia, igual aita inebaldin metera futsi dokumentala edo? Bai, kasue, ETB-en, sartzen behar zaite primeran plataforman, erregista zaitezte eta jarri kantauri, eta gertzen da, tan bakasue ikus bai. Bueno, bani, bukatzeko zango zuen, Nafarra bezala, sekulako inbidia dakate zuekiko, zati nian bizi naiz, orain Iruñera noa, eta mendien artean, gustora, onjoak badauzkagu bai, baina kaso itxaso, hori aldatuko nuke, gainera orten onjorik ez dago, zake. Bueno, eskerrik asko, eta